Mari Carmen, ze moduz? Ondo. Bai. Eskerrik asko zure etxean harrera egiteagatik. Ez horregatik. Nola dago Olatz? Badakizu nola aurkitzen den, kartzelan bere egonaldia nola dijoan? Bueno, está bien. Como digo yo siempre, aguantando el tirón y poquito a poco, despacito, sin prisas pero sin pausas, pasando el día a día. Pero está bien, ellos están fuertes y están bien, sí. Zuk zenbatero bisitatzen duzu, eta noiztik? Normalmente cada 3 semanas. ¿Desde cuándo? Pues desde que ingresaron en la cárcel, desde el 23 de junio del 2009. Eta nola daroazu? Bueno, bien. A veces mejor, otras veces peor, pero bueno, bien, bien. Hay que llevarlo y punto, hay que pasarlo y punto y ya está. Hay que ir, hay que venir, los viajes son largos, pero bueno, ahora están un poquito más cerca que antes y bueno, bastante bien. Ze uste duzu dala gogorren egiten zaiona Olatzi kartzelan egotetik? Pues el estar sin su pareja. El estar sola, el pasar el día a día sola. Yo pienso que eso es lo más duro para ella. El no poder ver a su familia, el no poder ver a sus amigos, el no poder estar con su entorno también. Yo pienso que es lo más difícil para ella, es lo que peor lleva. Ta zuretzat gogorrena? Para mí el no tenerle aquí, conmigo en casa, se me hace duro. Se me hace duro y bueno, pues, tenemos una... Me suele decir ella muchas veces, ama, tenemos que tomarnos un café, pero de un día entero además, porque tenemos tantas cosas que contarnos y que decirnos, y es verdad. Suposatzen dut, deiren batean edo elkarretaratzeren batean, berak esango zizula momenturen batean, ama izan behar zela. Nola gogoratzen duzu momentu hori? Con una alegría tremenda, porque a mí me encantan los niños. Yo sabía que ellos tenían mucha ilusión por tener un hijo y a mí me hizo una ilusión, pero vamos, tremenda, tremenda. Muy, muy contenta me puse, sí. Sí. Ez da berdina, kartzelan ume bat izatea edo kartzelatik kanpo izatea, ez? Eta suposatzen dut, plan gehiago planifikatu beharko duzula, ze 3 urte iristen direnean banatzen badute, norbaitek zaindu behar du ume hori. Guzti hori planifikatuta egon beharko da nolabait, ez? Nola egin zituen Olatzek plan horiek? Bueno, pues, conmigo, y entonces hicimos un plan. La niña, hasta los 6 meses no puede salir de la cárcel, entonces, a los 6 meses empieza a salir unas horitas, pues 2 horitas a la tarde. Después ya cogimos un piso, lo hablamos, y cogimos un piso cerca de la prisión para poder estar con la niña, claro. Y poquito a poco se va planificando eso y vas haciendo las salidas cada vez un poquito más largas hasta que, bueno, pues ya a los 3 años como tiene que salir la niña, pues ya no queda más remedio. Y eso es un momento, no ha llegado, pero va a ser duro. Bukatu da ipuña. Gustatu zaizu ipuña? Bai? eta nola esate du beti beti? Hala bazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan, da atera dadila? Non? Osorrielgo plazan. Oso, oso ondo, gauzatxo bat kontatuko dizuet orain. Askotan esan dizuet, laster hasiko dala gurekin ume berri bat. Gabonak eta gero. Ume hori deitzen da Xua. Eta orain, etorriko da amona eta egingo digu bisita. Eta Beñat ez da etorri gaur, eh? Kaixo, Kaixo, egunon, Mari Carmen. Ondo, eta zu? Ondo. Ondo, baita. Bai, begira. Hau da Xua. Begira. Eh? Mira xua. A ber, Ikusten duzue? Eta zuk? Uxia. Jule. Kilian. Ale, eta orain bukatu. <laughs> Indarrei gustatu egin zaio argazkia. Jarriko dugu. Ba, Bale, ba, jarriko dugu hor, beste argazki guztiekin batera. Xuana, bai, hementxe jarriko dugu. Hala. Hortxe. 2020a izango da zuentzat etxe honetan urte oso, oso berezia. Zu bakarrik bizitzetik pasako zara terremoto bat hemendik izatera. Sorgina pirulina. <laughs> Sí, vendremos el 20 de enero porque tiene que salir el día 19, pero como es domingo, coincide que podemos hacer bis y así se puede despedir de la Aita también ese día. Y entonces ya terminaremos a las 8 de la tarde y nos quedaremos a dormir allí y vendremos ya el día de San Sebastián, vendremos para aquí. Suaren etorrera ja gainean duzuela, zeintzuk dira zure kezkak? Badago kezkaren bat? Pues mira, mi mayor preocupación es cómo vamos a hacer los viajes para ir a verles a los aitas. Esa es mi mayor preocupación. Porque es un viaje largo y últimamente lo del viaje lo lleva un poco mal. Pues igual tardas 8 horas, como tardas 7, como tardas yo qué sé qué. Claro, porque la última vez que fuimos, no, la vez anterior, vomitó, no se quería meter en el coche, no quería sentarse en la silla, le sentamos en la silla, amona askatu, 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 3/4 de hora, sí. Entonces hay que ir con mucha paciencia y despacito y bueno, pues los viajes me preocupan, sí. Xuak badu beste erreferenterik kanpoan? El aitona, el aita de Patxi y Ainara, que es una amiga de Olatz. Eta orduan Xuarentzat zer da izeko baten modukoa? Bai. Sí, además es que se quieren mucho también, sí, es como si fuese una tía, sí, porque la verdad es que Ainara para Olatz es como si fuese una hermana también, o sea que sí. Kaixo! Ondo eta zuek? Ondo? Ondo? <laughs> Badua, ja bukatzen. <laughs> Ze moz? Ah, bai. <laughs> Ah, bale. Ondo, eta zuek, bisita ondo? Bai, bueno. Oso ondo. Ainara, ze moduz? Ondo. Ondo? Bai. Pixkat urduri? Pixkat, bai. <laughs> Erantzukizun handia da kartzelan dagoen lagun bati buruz hitz egitea? Bai, pixka bai. Bai, ez dut hitz egin behar dezunean, ba erresago da, edo bueno, zure ardura da zutaz esaten dezuna, baina, bai. Noiz egin diozu azken bisita? Aurreko asteburuan. Bai. Eta nola joan zen? Ondo. Tartetxoa izan genuen, bueno, gu bisita egiten dugu umeekin eta dena, orduan nahiko zalaparta izaten dugu gelan, eta umeekin beti, hoixe, elkarrizketak eten egiten dira, eta horrelakoak, baina bueno, hartu genuen tartetxoa. Eta Olatz, ze moduz dago? Ondo, urduri, datorrenakin, baina, bueno. Zu zara bere lagun mina? Noiztik? Bai. Ba, uste kalkuluak atera eta 31 urte. Ezagutu ginela gutxi gora behera. Ia bizitza osoko lagunak. Bai. Eta, Olatz kartzelan zegoenean, jakin zenuen bere haurdunaldiaren berri izan zenuen? Bai. Nola enteratu zinen? Ba, telefono dei batean esan zidan. Bai. Bazenekien bila zebilela, ez? Bai, asmo horrekin zeudela eta bai. Burutik pasatzen zitzaizun momenturen batean, ume honek, kartzelan ikusi eta bizi beharko dituenak. Ez. Kezka hori zeneukan? Ez, ez. Kezkarik ez, gehiago da, bueno, badakizula ze mugak dituztenan, eta Eta espazio aldetik oso mugatua, ekintza aldetik eta horrela ere bai, eskaintza aldetik, orduan, bueno, ba, ez dakit, hondartzara joan zan lehenengo aldia izan zan, ez dakit zenbat urte zituenean, ez du, ba, uste lehengo urtean izan zala hondartzara joan ginen lehenengo aldia. Egunerokoan ama bezala Olatzek ze zailtasun aurkitu ditu kartzelan? Ordutegi aldetik oso ordutegi zehatzak. Gau txarra pasa badu umeak eta goizeko 8:00, justo 8:00 gustora baldin badago lo, ba, esnatu egin behar duzu 8:30 jaitsi behar zealako modulora. Eta Olatzekin izate dituzu bisitak? Bai. Eta horrezaz gain telefono deiak. Bai. Zenbat telefono dei astean? Bueno, berak 8 dei dazka. Neri normalean astean behin deitzeit. Bale. Bestela ondo? Bai. Bueno. Bale, bueno, a ber ze ateratzen dan, gaurkoakin. Ikusiko dugu, a ber, nik ez dakit ikusi nahi deten. Bueno, pixkat urduri eta horrela, baina, bueno, a ber, indeu ta ya está, a ber, ze moz atera den. Así que, hoixe, pasako dizut orduan amonakin, bale, nire bai, bale, bueno, bai, ezer, muxu, muxu, aio. Kaixo, maitia. Kaixo, amona jarriko da, eh? Bale. Zer? Bai. Ze zu beti bizi izan zara, behin behineko egoera baten, aukerakoa zirudien etengabeko nora ez baten. Ez zara besteek uste dutena, agian zeuk uste duzuna ere ez. Oraindik ez hura bihurtu zen denborarekin, honez gero ez. Zeure aukeren gainetik amestu behar izan zenuen irteera zentzu.